Big Five esaten diete. ExxonMobil, Shell, Chevron, British Petroleum eta Total. Bost petrolio enpresa handiek ia 200 milioi dolar bideratu zituzten 2018an klima aldaketaren kontrako ekimenak atzeratu edo blokeatzera. 2015an Parisen sinatutako klimari buruzko akordioen ondotik 1000 milioi dolar baino gehiago gastatu dituzte lobby politikoko estrategietan eta komunikabideetako propaganda ugarian. BP konpainiak esaterako 13 milioi eman zituen Washington estatuan ikatzaren gainerako tasa geldiaraztea lortu zuen kanpainerako. Milioi bat osori komunikabideetako publizitatera bideratu zen. Donald Trumpen eskutik petrolio kartela bete-betean sartu zen etxe zurian. Rex Tillerson lehenengo estatu idazkari ExxonMobil konpainiako zuzendari exekutibo ohia zen. Eta egungo idazkari Mike Pompeo berriz, Century International Petroleum makinen enpresa fabrikatzaileko lehendakari ohia. Pompeok energia baliabideen bulegoa sortu zuen. Estatu batuek hidrokarburoen munduko merkatuaren erabateko kontrola eskuratzea helburu duen erakundea. Hori da Venezuelari egindako eraso basatiaren jatorria. Egiaztatutako munduko petrolio erreserbarik handiena eta bigarren gaz erreserbarik handiena dituen herrialde baita. Horregatik jarri dizkiete zigorrak Irani eta Rusiari. Eta santaia egin diote Europar Batasunari Nord Stream 2 gazbide errusiarra blokeatzeko. Big Five taldeko konpainiek euren irudia garbitzen dute gizarte erantzunkizun korporatiboko proiektuen bitartez eta baita energia berriztagarrien aldeko egitasmoak bultzatuz ere. Aldi berean, enpresen interesak txintik esan gabe defendituko dituzten politikarien kanpainak finantzatzen dituzte. Bien bitartean, prentza korporatiboak petrolio konpainien publizitatearekin diru egiten jarraitzen du. Gure espeziaren biziraupena jokoan badago ere.